bere biziko espioiak. Fenixeko banketxea, goizeko 11:09. Bai, lagundi esazueket? Ea ba, azteko emaiguzu diru guztia txintikatera gabe. Geldi denok! IESean. Beverly Hills Institutua, Marterdiak jota. Tatxan! Zer deritzazue? Baneska, oso distiratsu zaudela. Ikaskide etorri berriari sorterria gogoraraztearen jantzi dut. Nongoa da ba? Texasekoa. Ea, banoa. Aizu, Billy Bob, lanpetu egiez pasabiltza, etorriko zinateke bihar lerrodantzan aritzera Beverly Hillseko erara? Oso abegikorra zara, Mandy. Atsegin handiz. Itzel, 8 elkartuko gara. Nola usartu zara luka lapurtzen niri? Mesedez, aspalditxotik naiz ni Texasalea. Neska, Mandy da apaingarri distiratxuen erregina. Bai, horixe. Gainera, Billy hartu du erabakia jada. Mopa lapur madarikatua alakoa, oraingoan ez du nahi duen egingo. Ze? Itzel, hauze baino enuen behar oraintxe. Irakundiaren beste espioilan erkel bat. Zer gertatzen da? Baina zer da hau, Jerry? Ondotxo dakizu ez zeuek ere zer den hau dena. Txantxa beltzen bat alda. Gu ez kara banketxe lapurrak? Lur jota utzi nauzue erabat. Beno ba, eramaitzazue itxaron leku elektromagnetikora berriz programatzera eraman bitartean. Berriz programatu diozu? Jokabidea aldarazteko txipak ezarriko dizkizuegu garunetan. Aurrerantzean sekula jarrera oldarkorrik izan ez dezazuen. Kentuen zaperrak gaineztik! Jerry! Sentitzen dut, tandereñoak, ez dago nire esku. Bota elektromagnetiko baldarrok zibernazkagarri hutsak dira. Burezurrean mikrotxipak izatea okerragoa izango da. Hemendik irten beharra daukagu lapur zestrinoiek aurkitu eta gure izen onak garbitzeko. Sorte on. Itxaron, plan bat daukat. Baina zer ari zara? Zirkuitu laburra sortu duzu. Beno, mugiditzak etoinak. Itzel, baina oraindik hemen gaude. Ez luzarorako. Mandiren oinetakoek ez dute honetarako balio. Iesi doaz, bederatziko dea. Harrapa itzazue, gure zurretan mikrotxipak ezarri behar dizkiegu. Hemendik! Bizkor hartu alduzuen guztia. Tresna guztien premia izango dugu. Ara? Lasaitu, andereñoak, berehala amaituko datena. Eraso! Agentengandik libratu behar dugu. Egan egiteko garaia! Nola abiaraziko dut hau? Erloju digitala martxan jartzen ez dakiteta. Egintzazu zerbait.
Ezin dut sinetxi. Jerrikia ia txigortu zizkigun garunak. Ezin dugu airez jarraitu, bista-bistan gaude. Lurreratu biltegi horren parean. Biltegiaren parean esan dut. Azek iratxa dagoen. Eta honen erruduna ez da Alex entrebezia? Bai, hortik dator. Horra erruduna. Ui, hile horratza goi teknologiako disko igalari bilakatuta? Minisatelitea dirudi, ziur erakundeko ordenagailu nagusira konektatzen dela. Orduan hurbilagotik ikusiko ditugu Jerrik erakutsitako irudiak. Konektatua. Itxaron, jo atzera. Erreparatu zaziklo berri. Nire alkandora zati bat, bere alkandora zati bat kateatu da kaktusean. Agian antxetako oraindik. Baina ez gara ongi ikusiak banketxean. Aurkituko dugu moduren bat banketxean isilgordeka sartzeko. Isilgordeka ibiltzeko garaian, neskak? Ez izan beldurrik. Erraz esaten duzuzuk, ez zaude zerbitzari gisa jantzita eta... Ez zara zerbitzaria, gidaria baizik. Ea, bilatu alkandora zatia. Ongi etorri, jaun Andreok, lagundi ezazueket. Zuen finantza etxe ederroni begiratu bat ematera etorri gara. Oraindik ez dugu erabaki hemen utziko ditugun. Gure diru eta ondasunak alabeste nonbait. Zure aurpegia ezaguna egiten zait, ezagutzen zaitut? Ez dut uste, jauna, zera, iritsi berriak gara, Suedin abiatik. Suedin abiatik? Bai, herrialde txikia da oso, eta oso... Bai! Aurkitu dut! Aurkitu zer? Barkatu, aurkitu zer? Juhu! Gure gidariak aurkitu ditu azkenean, limusinako giltzak. Bai, eta orain bagoaz hemendik zain ditugu klubean eta agur ba. Jauna, zera galdu duzu? Bibotea. Itxaron apur bat, banketxeko lapurrak ziren. Bai arraroa. Ia larrua zala dirudi. Begira, giza ADN aztarnak ageri ditu eunak. Horra zergatik dirudien larrua zala. Nork jantzi dezake larrua zalez egindako alkandora. Izugarrizko kiratxa botako du bero egiten duenean. Ara, ez da alkandora zati bat larrua zala baizik. Begira, idatziren bat auka hor. Txertatek lantegiak zer esan nahi ote du? Begira dezagun erakundeko datu basean. Dirudienez, beldurgarri hori sortzen duen laborategi mediku bat da. Txertatekera ikustaldia egiteko garaia. Neuk gidatuko dut. Arratsaldeko 3:20, txertateku artea. Eligeta estaliko dut inorro hartu gabe lurrera gaitezen. Estalida! Ikusgarria benetan. Begira. Indar eremuren bat behar du izan. Dena dela ere, hegaztiek ez dute alarmarik abiarazi, baina eremuan sartzen den metaloro hautemateko gai da. Hortaz, nola harakatuko dugu eraikina geure buruak salatu bari? Beti nik egin behar lanik zailenak. Horra irudiak. Ederki, zer da hori? Gizaki mintegia dirudi. Igonazazue! Zer du, Alexei! Lagunak ditugu! Aizue, sokatik zintzilik nago hemen behan!
ibiliko nahi? Ez, oka egin nahi dut. Larri ibili gara. Larri? Aizue, konturatu espazarete ere gora eta bera astindu nauzue jojo baten moduan. Eta gainera, zerak ere harrapatu? Zer da hau? Azazkal bat irudi. Biozkada bat dut. Erabili pezederra osagaiak aztertzeko. Lehen aurkitutako larrua salaren osagai berberak dauzka. Eta begira, honen ADN-a eta Cloverrena bat datoz. Ezinezkoa da. Hiltzeko zorian ere enuke erabiliko itxasaparri zeneko azazkaletako laka. Sarpinek ihes egin dute, jauna. Hortaz, espioiak atzetik dabilzkit. Gutxietxi egin ditut, ez da berriro gertatuko. Zerrikusi dute ADN honek lapurretak eta txertatek lantegiek? Ez dakit, baina ea azkar asmatzen dugun. Ez dit bat ere graziarik egiten biltegi honetan minutu bat gehiago ere emateak. Harrapatu gaituzte. Eman, amore, inguratuta dugu lekua. Sakabanatu! Bizkor! Ertsi ingurua, ez dezatela ihes egin. Sartu! Baina... Sami, lortu duzu! Ikusi duzu Clover? Hemen nago? Ondo zaudeten eskak? Horixe. Eta orain zer? Txertatekera itzuli eta ze gertatzen ari den argitu behar dugu jarrik gu vegetalutxak bihurtu baino lehen. Baina nola sartuko gara txertatekera inonden segurtasunik handiena zainduta badute? Nik badakit nola, alegia... Ezkutuko sarrera bat antzeman dut basoan. Ondo da, alegin gaitezen. Nola itzuliko gara uartera? Elinjeta erakundeko agente inguratuta dago? Utzi nire esku. Aurre hartu digute antza, agentea kabian. Non da nire irekoa? Jerry konturatuko zen honezkero. Clover, azazkala printzatu zaizuera bat. Biltegiaren aurka talka egitean agian. Zeren bilagabiltza zehatz mehatz. Ziur naiz ezkutuko sarrera bat ikusi dudala hemen nonbait. Ez dakit nola aurkizen ezakeen ezer baso itxi honetan. Ederto, beraz, egia zen ezkutuko sarrerarena. Aizu, itxaron apur bat. Ez alduzu esan hiltzeko zorian ere etzen nukela erabiliko itxasaparlaka. Hori zentzugabekeria. Gustuko dut itxasaparlaka. Gustuko dut itxasaparra, itxasaparra, itxasaparra. Ondo da, lasaitu. Neuk ere gogoko dut. Zeharra jo asko nezazu iruzurtia! Baina nor, zer zarazu? Ikusgarriak, ezta? Nik neuk egin ditut. Neuk hasi eta ezi ditut ADN izpitsuak baino ez ziren ez geroztik. Izugarrizko antza dute, ez da ala? Eta Clover zutagar mandik luka lapurtu diolako. Hauxe bai benetako luk lapurra. Itxoin apur bat! Zure aurpegia ezaguna egiten zait. Ara, maltzor kutsa lapur. Ilea lapurtu zidaniaz egiteko batetik itzultzean. Ikus dezakezunez garesti ordaindu dut erorikoaren bidesaria. Kartzelatik ies egin eta klonak sortu nituen zure hiletik eratorritako ADN-az. Eta orain, bizitza ondatuko dizuet, zuek niri ondatu zenidaten bezala. Klonen gudaroste hau erabiliko dut banketxeetan lapurretan egiteko. Mundu zabaleko herrialde guztietan, une eta aldi berean. Eta jakina, lapurretak zuek burutu dituzuela pentsatuko du mundu guztiak.
Hori beti ere zigor gabe geratzen bazara. Begira iezadazue! Hegazkinetara, neskak! Barkatuko didazue, baina Alpeetako aginte postura joan beharra daukat. Eramaitzazue! Clover, bizirik zaude? Bai, ni eta ni bezalako beste ehunka Clover. Ikusi dituzue goiko izakiak? Espioiak, hemendik aldegin behar dugu eta maltzur geldi arazi. Bai, baina nola? Tira, eskerrak diamante puntadun esproiak jantzi ditudan. Guazen Alpeetara berandutu baino lehen. Iluntzeko 8 eta 23, Frantziako Alpeak. Horra, maltzur. Transmisorearen bitartez kontrolatzen ditu klonak. Nola eskuratuko dugu transmisorea? Zerbait egin beharko dugu, eta agudo, lanean hasi data. Nor bere lekuan, neskak. Iritsi da garaia. Itxura lapurtu arren. Ez etzibili gure moduan. Zuen txanda, neskak. Zer gertatzen da? Zergatik etzabiltzate lapurretan? Zer egin diezuen klon kutxunei? Andereñoak! Andereñoak, itxaron! Utzi bakean, Jerry! Andereñoak nahikoa da. Konturatu gara zuen izen onak arbitzeko aleginean zabiltzatela. Zorionekoaku, lobotomia egin aurretik jabetu zarelako. Benetan diotsuet, barkamen esken atorkizue bihotzez. Barkamen eske? Zeure erretiroa bermatzearen zatoz orain zurikeriatan. Ez jaurti elur pilotarik arren, sentitzen dut barkatu. Goizeko 10:00 jota, Beverly Hills Institutua. Klon ergeloiez arduratu beharrik ez dugunez, Billy Bob berreskuratu behar dut, eta Mandy lapur lotxagabea agerian utzi. Lapurra? Ez altzara zorrotzegia. Alaxe da ordea. Baina oraingoan ez dit lapurtuko nire jantzi berria. Ez dakit nola adierazi hau, baina begira. Ara, hemendik ateratzen ditut nire diseinuak. Hortaz Mandy ez da lapurra ere. Sekula enuen pentsatuko barkamena eskatu beharko niokeeni. Mandy, lapurra laena! Billy Bob? Epa, neskak. Hona nire neskalagun zintzoa, Alfa. Ez aldu itxura aparta. Neskalagun zintzoa? Baina, Billy Bob, zuretzako diseinatu dut jantzi hau. Ba, egia esan ez ditutuko goko kaugel itxurako neskak. Horregatik utzi nuen Texas. Zure errua izan da! Ez niri kontu hartu! Ramon ikideak atlo berezia nahi moda zapia merdenik ere! Marizuk